Hezkuntza eraldatzailearen zale amorrotua zara? Zure ikasleen bizitzan desberdintasuna markatzeko eta etorkizun iraunkorrago eta bidezkoago batean laguntzeko aukerak bilatzen dituzu? Maria naiz, eta albanen egingo dugun hezkuntza proiektu iraultzaile baten parte izatera gonbidatu nahi zaitut. Lehen hezkuntzarako garatuko dugun tresna oso baliagarria. Online izango den tresna honekin, garapan jasangarrirako helburuak zure gelako kurrikulum edukiekin erraz konektatu ahal izango dituzu, eta landu nahi dituzun helburuei erantzuten dieten jarduera berriak aurkitu ahal izango dituzu. Hau guztia, ez dugu bakarrik egingo, lan talde bat sortuko dugu, Deustuko Unibertsitateko irakasleekin, lehen hezkuntzako irakasleekin eta alboaneko teknikariekin. Aldaketeran parte izan nahi duzu, ba hau da zure aukera. Tresna sortuko duen taldeko kide izan nahi badozu, sartu gure web horrian eta bete formulario simple hau. Prozesu honi buruzko informazio gehiago bidaliko dizugu. Gogoratu plazak mugatuak direla eta epeak ere bai. Animatu parte hartzera eta interesa izan dezaken norbait ezagutzen badozu, partekatu bideoa berarekin. Laster ikusiko dugu elkar.